Zerra da, hemen eukitzea bai alde batetik Jon Etxeberria eta bestaldetik Joseba Permats. Pixka bat egingo digutena da kutxaren aferan edo kutxabanken aferan EH Bildutik banko publiko eta soziala sortzeko aukeraren inguruko irakurketa edo posibilitateak. Bai? Gaia momentu honetan pinpila dago eta oso garrantzitsua da ondo kokatzea zertan dagon, ikusita gainera Gipuzkoako Foru Aldundiak proposamen bat aurkeztu duela Gipuzkoako herritar guzti hori alde batetik eta bestetik esan behar dago gainera denbora dagoela. Gezurra da, hau ja bendetan batean egin barrako gai badala. Denbora dago eta beraiek ondo derasoko duten bezala gauzak beste modu batea egiteko denbora dago eta egin barko litzateke. Azkeneko urtetan, Kutxabank bihurtu da, momentu honetan gehien desauziatzen, etxe kaleratze gehien egiten duen entitatea da. IRPH bezalako klausulak aplikatzen dituzte, baina ez da bakarrik aplikatzen dituztela, baizik eta momentu honetan epaitegira eraman dituzte, epaitegiak arrazoi eman die kaltetuei eta oraindik ere jarraitzen dute aplikatzen banan nahi dutelako afektatuek irabaztea. Enpresen alorrean, hori familiei dagokionez adibidez, kredituak ere eskatzeko izugarrizko arazoa daude. Enpresen alorrean berdin, lehen aipatu duguna kredituena, baina ez hori bakarrik. Gaur egun adibidez kutxak eta kutxabankek dituzte edo zituzten Euskal Herriko enpresa ezberdinen akzio asko. Bi jartzearen, Euskalteleko akzionista zan, kutxa eta kutxabank momentu honetan, edo Kafen, edo Ibermatikan, edo beste batzuetan, eta egin dena da, bertako enpresen akzioak saldu, poliki joan dira saltzen, eta egin dutena da, adibidez, bitartean, duela 2 urte o urte terdi inguru, 1.000 milioi sartu, Espainiako Banko Malo deitzenan horretan, El Corte Ingleseko, zorra berfinantziatzeko, eta horrekin zer esan nahi dugu? Euskal Herritik, Euskal Herrira, eta beraz, bertako herritarrek daukaten aurrezkia bertan inbertitzaren aldeko apostu egin beharrean, egiten dena da, komian artean, diru gehien ematen duen tokira jutea, besterik gabe, inbertsioak egitea, daude 3 kutxa, bat herrialde bakoitzean, eta banku bat. Kutxabank da bankua, eta daude kutxak. Kutxak dira gaur egun, obra soziala deitzen dana gestionatzen dutena, proiektu ezberdinak. Baina bankua negozio bankario egiten duenak, hipotekak egiten dituena, enpresei diru laguntzak ematen diena, bankua hori kutxabankek egiten du. Kutxabankek ditu 3 akzionista. Akzionista nagusiena da BBK, daukala 157, ikusi dezakezuen bezala. Kutxak dauka 132 eta Vitalek dauka 111. Horiek dira kutxabanken akzionistak. Eta askotan planteatu da, nolabait kutxabanken eta kutxaren inguruan etengabe badagoela, potere lehia bat, PNV eta EH Bilduren artean, hemen ez dago potere lehia bat. Horren adibidea da, guk adibidez, administrazio kontseioa, kutxabankeko administrazio kontseioan, aspaldian egon gintezken sartuta, eskaini zigutelako, eta guk erabaki genuen administrazio kontseioan ez ginala sartuko, espaldin bat zegoen bankuaren inguruko, norabidearen inguruko akordio bat. Beraz, hemen helburua ez da bakarrik nor lortzen dituen postu gehiago edabar, baizik eta ea ados garen edo adosten dugun, zertarako nahi dugun, bertako instituzioek sortutako kutxa edo banku bat, zen norabidetan jarri nahi dugun. Legeak esaten duena da, fundazio batean bihurtu zaitezkela. Baina fundazioa izan daiteke fundazio bankarioa edo fundazio arrunta. Eta ezberdintasunak gero aipatuko bezala oso handia dira. Ez dugu gauza guztiak azalduko, baina importantea da guretzat ulertzea banku fundazio batean bihurtzen baldin bada, batetik baldintzak dira, eta gero proposamen azaltzen dagoen hobeto azaltzen da, baldin eta banku baten, kutxa horrek, fundazio horrek, baldin badauka, banku baten akzion 10% baino gehiago, bihurtu behar da banku fundazioa. Ulertzen da ez? 3 kutxa, aipatu ditugu 3 kutxa, BBKak zeukan 157, kutxak zeukan 132, eta Vitalek 11. Orduan, 110 baino gehiago baldin badaukazu, behartzen dizu kutxa fundazio bankario batean bihurtzea. Eta zer esan nahi du banku fundazio batean bihurtzen baldin bazara? Espainiako bankuak kontrol zuzena egingo dizula, eta berak esango dizula zer egin behar duzun, zer egin dezakezun edo ez. Banku fundazio batean bihurtzen baldin bazara,
desagertzen da kutxaren orain arteko plantamendu guztia, ez da egongo batzarrik, ez da egongo kontrol publiko eta sozialik, eta kutxa fundazio bankario batean, 15 lagun aukeratzen dira, eta 15 lagun horiek aurrera begira dira, no esan bezala, gazteraz, ellos se lo comen, ellos se lo guisan, y ellos se lo comen. Izara publiko eta soziala guztiak galtzen da, administrazio kontseiluak eta batzar orokorra desegin egiten dira, bakarrik 15 horietatik 2 ordezkari mantentzen dituzte instituzio fundatzaileak, bakarrik 2 horiek, baina beste, 15etik 2 bozka izatea, gainontzeko 13ak, inoren ordezkari ez diren, 12 patrono horiek, horre ikusten zuen bezala, kooptazioz aukeratzen dute, eta gero aipatuan bezala, Espainiako bankuaren esku hartzea oso ondia izan daiteke. 15 pertsona horiek ez dira bankuaren jabeak zuzenean, baina kudeatzaileak dira. Eta orain arte kudeatzaile gisa egon direnak edo egon garenak ere bai, hau da, orain arte aurrezki kutxek izan dituzte administrazio kontseilu bat 15 kidez osatuta, eta gero batzar orokor bat 80 kidez osatuta, eta adibidez kutxako batzar orokorrean bai Joseba eta bai biok bagaude, eta nolabaiteko bi organo horien bidez eramaten zen kudeaketa, eta batzar orokorra izan da beti organo erabakitzailea edo. Hemen, BBK eta Vitalen kasuan, deuseztu edo desagertu egiten dira, eta patronatu bat geratzen da. Patronatuak 15 pertsona dire, behin erabakita zeintzuk izan behar diren, beraien burua reelegitu edo aukeratu dezaketanak kooptazio bidez. Eta beste kontu garrantzitsu bat, eta da, inoren aurrean ez dutela esplikaziorik eman behar. Kutxabank, PNV Bank bihurtu zen. Zergatik? Claro, legeak, 2013ko abenduko legeak, suposatzen da, helburua zuela aurrezki kutxak despolitizatzea edo. Baina esan behar da, patronatu horiek pastel banaketa baten ondorio izan zirela. Hau da, PNV-ko 7, PSOE-ko 3, izen banaketa hola intzala. Partiduen arabera. Komisionesek bat, Osa, esan edet, Kutxabank kontrol publiko minimo hori, publiko eta soziala bazeukan, erakunde publikoen bidez, edo bezeroen hauteskunde bidez, baino PNV Bank bihurtzen da, azken baten alderdi politikoak izan direlako pertsona horiek aukeratu dituztenak. Orduan, despolitizazioa nahiko gutxien ezentzu hortan. Kutxan, gure irakurketa da, aurpegi garbiketa bat iteko asmo guztie izan dutela. Eta esan dute, orain denbora daukagu, udazkenean egingo dugu. Eta udazkenean ingo dugu, eta gaina esango dugu, batzar orokorrak, batzar nagusiak, Gipuzkoako batzar nagusiak izango direla, hautatuko dituztenak patronoak. BBK eta Vitalen, hori bai intzutela despatxo baten, erabaki zituzten 15 zeintzuk izango zen, baina Gipuzkoan, bestetan ez, Gipuzkoan 132 izan da, batzar nagusietan erabakiko da. Eta orduan PNVek proposamen bat eramantzun Gipuzkoako batzar nagusieta, eta izan zen, EH Bilduk izenda ditzala 4, PNVek beste 4, eta PSOEk 3. Kalkula egiten baduzue, 4 gehi 3, 7. Eta EH Bilduren 4 horiekin 11. Kontuatzen baduzue, hori, EH Bilduk 23 ordezkari dauzke batzar nagusietan, eta PNVek 14. 23gatik 4 ordezkari, 14 ordezkarigatik beste 4 ordezkari parekatuz. Hor ez dauke zertan komentario egin barrik, proposamenaren inguruan ikusten nahiko argi ikusten dela. Orduan, batzar nagusiak, Gipuzkoako batzar nagusiak izango dira, izendatuko dituztenak, baina guk nahi deun proportzioan. Eta ez batzar nagusien araberako proportzioan. Hori lehenengo puntu bat. Azken baten patron horiek ez diotela zertan beraien kudeaketaz berri eman behar batzar nagusiei. Hau da, demagun izendatu ditugula, hemen esaten den bezala, 12 patrono, ez? Eta hurrengo unean, hartzen dituztela erabaki batzuk, guri edo batzar nagusiei interesatzen ez zaizkienak, hau da, herritarron interesen aurka doazelako. Batzar nagusiek ezingo lituzkete aldatu, patrono horiek, ze ez daude beraien ordezkari bezala, izendatuta besterik ez daudelako. Orduan nahi baldin dute, patrono horiek
Juten die eta nahi duten guzti egin dezakete. Beraien interesen arabera. Ez dutelako batzar nagusiak ordezkatzen. Legea espainola da. Bai? Azken baten finantza sistema hau osoa espainola dalako. Eta azken baten Espainiko gobernuaren edo finantza sistema espainolaren beharren eta helburuen araberako legeak dira. Baina hala ere beste aukera batzu daude. Faltadan gauza bakarra borondate politikoa izango litzateke.